Eta geroztik junginen ja Arriberrira. Arriberri hori nola sortu zen? Gu parroki izateko jaso genuen etxe handi bat. Gaur Casa de la Cultura etxeko altzako etxerik politena izango da, ederren izango da. Eta guretzat eman izan zen, Elizarentzat eta leiza egiteko. Baina guk ikusten genuen Eliza konbertitzeko izugarrizko gaztu izango zara, gile guretzat. Eta orduan ez genuen ikusten handik irtegereik, eta irtegereik ez ikusita, errexau zan etxe hura nahiko ikututa zegoen, kanpotik ere bai printzaratuta, eta barrutik nahiko ikututa zegoen, etxe hura kendu eta han Eliza sortu. Horren kontra, han inguruko apaiz guztiak ziren. Eta oin, urtea pasuta gero, ikusten dut, arrazoi guztikin. Orduan ez dut ikusten horrela, baina gero benetan nik gizki ez, etzan honena ni pentsatzen nuena. Total, hori momentuz parroki bezala ibili genuen, baina hango zati bat, hango ikulua. Ikulu hori zegoen lurrezkoa, leihoak plastiko batzuekin lotuta, gero atea simple batan katetxo batekin lotuta, eta hor Elizako mai bezala, zukaldeko mai bat, gero konfesionariak jarri genuen, eta oso berezi ezan, anatzean, badaukat argazki batzuek horrena ikustea merezi du.